Kaixo, ongi etorri barnetik saioko denboraldi berrira. Ikusten duzuenez, nire ondoan aurpegi berri bat daukagu. Ongi etorri honai. Ni esker. Zer iruditzen zaizu leku hau berria, ez? Bai, baina ezakit profesionalago, ez? Lehen urtetekin konparatuta. Bai, izan daiteke formatu berri hau. Bueno, gogoratzen ez duzuen ontzat, barnetiken guk irabazi arteko atalak ikusi eta komentatzen ditugu, eta ditugun teoriak botatzen ditugu, eta batez ere kamaratzean gertatu diren sekretuak eta kontuak komentatu behar ditugu. Eraz, prest? Beti? Venga, goazen! Guazen? Claro, zuk hau etzenun ikusi, ze grabatu genuenan etzen den hemen. Bueno, baitu teoria batzuk, eh? Dituzu teoriak. Bueno, ja dakitzen den. Egia da, hemen mundu guztia dagoela flipando, Aiton izango da. Begira, urpegia zarraro agertuko da. Erduri? Buah, unai betiak iruditzen zait, estrenotan eta horrela ikusi dugunean, Ikerren aurpegia dagoela superarraro, desitxuratuta bezala. Bai, gainera, como, ezakit, pertsonen ikusten dugunean daukago argi bat, ez? Eta han dago, ezakit, palido bezala, edo aurpegia raro dauka. Bai, hilda, bai. Zuk, naiz eta laugarren denboraldian ez egon, espero zenuen Iker izatea? A ber, claro, nik ikusi dut irabazi arte lau denboraldiz, baina baita egiten nuen lenguaxoekin edo, claro, familiako jendearekin. Eta denak esaten ziaten, bai, izango da galder, eta gero ja, etorri zitzenean, separata edo dakogun gidoia, ikusi nuenean, esan nuen, no egitera estrategia bat. No esatera beste pertsona batzuk direla, eta orduan lenguaxoekin hitz egiten, ez, galderra beste bat, eta... Baina, bueno, espero nun eta nuen espero. Gero, zuk nabaritu duzu kalean eta horrela oi hartzun handia euki duela honik? Begiradak nabaritu ditut. Bai, galdezka ez, lehenik eta nortzaren, en plan, irabazi arte bak egon gozarela, baina ezak egon nortzaren, eta gero... Zuk ez duzu esan nor izango zaren. Ze gaina, goratzen ez egon nintzela asken, dela festival bat, eta galdu zieten, bueno, zugongo zer irabazi arte ikusi dugulako, bale, nor izango zara, eta ni... Bueno, izango naiz, baina, klaro, ez zinun esan ezer. Ja, bestela jakiten delako, galder dela hildakoa. Hori da. Aize drama hori grabatzea, Han ez egoen... Bai. Bai. Oso urduri. Claro, ze, bada gur bat, modu batean. Bai, benetazko agurraz grabatzen ari zirena. Bai pertsonaiarena, bai... Aktorarena. Ibaiena. Bai, Ibaina. Zemataldiz egin dugun korrika zubi horretatik benetan, osea... Ez dakit lau denboralditan. Dago superbolita, dietita, sua, inoa, bai. Bideoklipak gehienetan oso politak gelditzen dira. Bai. Osea, eske azken finean ikuste dut denboraldi hau badela etapa berri bat. Olatzentzako, norarentzako... Zegoen patiratzen duen Anderrek, Korka da makina bat baino, Ander. Superpolita bideoklipa, superpolita. Baina guazen komentatzera momentu bat, zure musua. Zure musua zuetzinen, ekuazio hortan zuetzinen sartu behar. Nora beti dago hor maite mintzen eta, bueno, olatzekin gertatu zaiona, gertatu da. Baina, nik esan behar dut, ez zaidala ondo iruditzen, gorkak norak egiten duena. Ze, bueno, azkenean egia da sartu egiten dela eta modu txarrean sartu egiten da. Uste dut, ikusleek agian, laugarren denboraldian amaitu zenean, txaletean gertatzen den momentu hori, olatzek eskutik hartzen duela nora eta logelara joaten diren momentu hori, emozioarekin bizi izan zutela, ze azkenean da atalez atal, sortzen joan den erlazio bat. Baina, bosgarren denboraldiaren hasieran ikusten dugunean, horrek zer suposatu duen gorkarentzat, ikuste, gauzak pixka bat bere lekuan jartzen direla, naiz eta polita izan norak eta olatzek duten harremana, gorkari egin diotena ez dago bat ere ondo. Ezin dugu ezer kontatu, lehenengo atala delako, baina uste dut norarentzat, eta bai norarentzat eta bai niretzat, pixkat bereziagoa izango dela. Pila gustatzen zait hau, pila bat. Batez ere, Ni estrenotan dago hiper urduri momentu duetan. Grabatu zenuenean? Ez estrenotan, nago... Estrenoetan? Baizea nire lehen agerpena. Jendeak, ez? Zer reakzio duen, pentsatu. Ai ama, gogoretzen pilat grabatu genuen egun haue. Bai? Daukazue. Klaro, joan zen gainera momentuka. Bai, hemen ematen du denok elkarrekin gaudela, baina ez. Hemen batzuk grabatzen zuten bitartean, beste batzuk kanpoan geuden bokata jaten. Bai. Iruditzen zait, sekuentzia honetan oso argi gelditzen dela denboraldia nondik nora joango den. Tonoa markatzen du askotesak. Bai. Bueno, zer esan behar duzu, Agertu zara, baina agertu zara denek, berando gainera. Berando, bueno, pixkatxoat markatzeko ez, nahiz agatzen izan. Berando baita. Ez, baina... Gogoratzen dut baitare, asko momentu hori zen
Claro, ze batzutan ez dugu denak grabatzen. Osea, aktore guztiak orduan da momentu bat, da gaudela aktore bastante, gero figuranteak ere, eta nire lehen agerpena ber nola agertzen den nire personajea, bai niretzat, bai jendearen aurrean, orduan. Bueno, urduri negoen baitare, momentu hortan. Eta baitare ikusten, aber nola ze esaten du jendeak, ze, ez? Eta nola izan da zuretzako 5. denboraldi batean, hain egina zegoen telesail batean sartzea? Bueno, nik sentitu ditut erreztasun asko. Osea, erreztasun asko ekipoaren aldetik, bai aktoren aldetik, osea, irabazi arte osatzen duten pertsona guztien aldetik. Eta orduan eroso sentitu naiz. Gainera sartu zara, eta sartu zara iaia protagonista bezala. Ze muztori. Espero zenuen daukazun pixua edo? Ez, osea, negoratzen ez, nagoela autobusean, kapitulak irakurtzen. Aimar, eta ni pentsatzen, aber nola egiten dudan, ze, klaro, protagonismo asko daukazun momentu batean, bada zerbait emozionantea, ez esatu zu, zenbat aukera gauza berriak egiteko, baina baita ere presio moduko bat, aber nola egiten duzun, zen, bueno, gero eta pixu gehiago, gero eta erronka gehiago, baina gero eta beldur gehiago ere orduan, bueno, badaukat gogoak ere ikusteko 11 kapituluak nola galituen dena, eta ea gustatzen zean. Ba, nik ez dut uste. Ai! Lili, ondo zaude? Ai, que potxolo. Ze potxolo, bai, Markelonena da. Iruditzen zait, naiz eta instituto izan, Kainen eta Markelen lehen grabaketak egunak izan ziren arren, bilin handia dukatela, bi aktorek. Eta, bueno, zu berria zara, eta Markel berria da, zen moz bi berriekin. Ba, Eukizu, harremana berarekin? Bakarrik estena bat grabatu dut berarekin, baina ez da zen individuala, baizik eta, bueno, taldean gaude. Baina, feeling oso ona. Ba, ikusten dut superjatorra, gainera, bueno, lan egiteko eta ikasteko gogoekin, eta ez dakit, klaro, berriak izaterakoan, ba, zegoen parte batean talde baten moduan sartzen ginen biak, orduan, ba, bueno, baita ere egin ditugu elkarrezketak bi batera. Olatz ulertzen dudana, egoera honetan. Ja, ez da zaila, Bai. Baina gainera ez, bueno, gorkaren inez egiteko nik ulertzen dut sartzea toki batzuetan. Eta ez hori bakarrik, institutuan daudela. Eta prozesu bat daukala honek, ezin duzuela utzi eta urrengo gunean, hasi musikatzen. Bai. Gainera, lagun batekin. Lehenengo ataleko momentu garrantzitsuena. Bai, ai, nire gela. Zingo Aimarreko orain, Jokuna dena. Benetan argazkia zegoen hor? Bai. Ai. Vale, mundu guztia estrenoetan, osea, oiuak, jendea super urduri. Zer esan dezakezu, Zer esan dezakedan? Aimar, esan dut? Aimar, eta zer motatako erlatzea daukazu Galderrekin? Galderrekin. Bueno, Aimar lehenik eta behin, tipo superjatorra da sartzen dena leharon, bai, bueno, kuadria, jende berria ezagutzeko, gainera futbola pilatu gustatzen zaio, baina, bueno, Galder, ezagunak gara. Ezagunak zarete. Bai, ezagunak. Eta jakin daiteke zergatik ez diguzun ezer esan, haren eri ez diozu esan. Bueno, ez delako atera tema, ez? Osea, ez da atera momentu batean, oie, Galder, ezer orduan. Beza, nik esango nuke? Ja. Pues justo Galder ezagutu nun, tal, toki hontan. Bueno, baina pertsonaia historia ja nahiko potentearekin sartzen da leharon, ez? Aimar esan nahi dut. Bai, hori, bueno, estrenotan dago esaten, bai argi eta itzalek izango ditula Aimarrek, eta, bueno, kapitulak pasa ala, bai ikusiko da zer nahi duen egin Aimarrek bazuekin. Baina ulertzen dut ere, igual ikusle batek esatea, igual pertsona txarra da, ze ez du egia esaten, baina nik ustez ez dela inerreza, epaitzeko, bakizu? Uste dudana da, nahiko zaila eukiko duela Aimarrek ikusleari ondo erortzeko, ze ikusten denez, nolabaiteko erlazioa daukala Galderrekin, eta ikusleek Galder daukate, munduko pertsonariko kerrena bezala, eta nik kalean entzun dudana beti hori da, ez? Mundu guztiak nahi du Galder izatea hildakoa, eta orduan, horren ondorioz, agian Aimar hasieran nahiko dudan egongo da. Bai dudan egongo da, baina nik uste duen portaeran zergatik bat azaltzen dena. Hori egia da. Eta orduan, zergatik bat azaltzen denean, igual personajea gehiago ulertzen duzu, ze izaten bazarra txarra izetagatik... Bai, Galder zen modukoa, ez? Bai, igual ikusleak esaten du, ze pertsona txarra den.
Bueno, bigarren atalari begira nik uste informazio gehiagokiko dugula Aimarretaz, jakingo dugu zertara etorri den, ez? Eta deskubrituko dugu pixkat gehiago. Espero dugu asko gustatu izana lehenengo atala komentatzea, Unai eta Bion artean, eta bigarren atala ikusteko gogotsu gelditzea. Ikusiko gara. Besarkada bat. Agur. Aio!